Kaixo, kaixo nere supertxiki eta superfamiliak, zer moduz gaude. Gaurkoan, txikitatik ardura lantzen hasiko gea. 5 gako emango izkizuet hau indartzeko. Lehenengoa, bere adinaren arabera ataza batzuk egokitzea izan daiteke motxila prestatu, bere jostailua jaso, edo bere arropa aukeratu, nonbait. Bai, bigarrena, iritzi txikietan, erabaki txikietan parte hartzea, adibidez, zenaiago duzu dutxatzea edo bainatzea afaldo horretik edo afal ondoren, bai? Hirugarrena, goazen elkarrekin hausnartzea huts egiteetan, adibidez, zeusten duzu egin zenezakela hobe hurrengo batean, bai, eta ideiak bota. Laugarrena litzateke esfortzua baloratzea emaitzaren gainetik. Agian, esatea, esfortzu handia egin duela eta oso pertseberantea izan dela. Bale? 5. Etiketak ekiditea, bai positiboak eta negatiboak. Esan beharrean, desastre hutsatzea, esan gaur, konzentratzea kostatu zaizu, bihar beste aukera badaukazu hobe egiteko, bale? Eta adibide praktiko bat, imaginatu hastu duela ikastolara edo eskolara eramaten agenda, libururen bat, eraman beharrekoa guk. Korrika eraman beharrean, gero, itzein dezakegu. Esastutzeko zein dezakezu alarmaren bat jarriko dugu ate ondoan ohartxo bat, bai, aukerak eman. Bueno, hau gustoko izan baduzu, etorri nire doako tailerretara gauza gehiago ikastera. Benga, egun ederra izan.